Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur abenduaren 9 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 475 COVID positibo berri zenbatu dira Nafarroan Foru Gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera. Lurralde Kohetsiorako Departamentoak abenduaren erdialdean hasiko ditu 121 errepide nazionalaren 4. zatiko obrak 21 milioi euroko inbertsioarekin. Klub Atletiko Osasunak Nafarroko urrezko domina jaso du gizarte Nafarrean lortutako bere ageriko errotze soziala saritzeko. Mugari gabeko emozioak sentimentuek konektatzen gaituztela frogatzen duen esperimentua da. Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian politikaren zerbitzu publikorako bokazioa eta foru komunitatearen oparotasunerako ekarpena aldarrikatu ditu Nafarroko lehendakariak. Iruñeko udalak kilometro erdi bidegorri baino gehiago hobetu du Azpilagainan. Bideotik, argazkietatik, instalazio bisualetatik eta oihaletatik ikusitako artea, Debaldezko 6 erakusketa ikusgai Ziudadelan.